Joseina! Bai. Zein poza? Kabela marremen berriz ere elkar ikustia eta. Bai, duela urte pare bat hemen izan ginean berriz. Hoixen, bai, eta gustora. Oso gustora, eta bai. gainera, bera, ingo gauza bat. Joseina, hasi solasian, batxuz 10 minutu. 10 minutu izketan. Bai. Oituta zadarretat. Bi urte hauetan nola aldatu dian gauzak, ez da, Julian? Ba, asko. Esate baterako orduan aste nagusia genuen hemen, sekulako festa baten atariko egin genuen, aurten zoritxarrez ez daukagola aparteko festarik etori. Eta zure munduan ere aldaketak. Bai, dudari gabe. Irratian jarraitzen duzu, baina beste, ez dakit beste irrati mota egiten edo leheno gaztean. Eta bera, Joseina, hilarekin? Nezun ospati izan duzu hilea. Mira. Norma, abra, tika ikusina, dotau. Askoz ere guapo gozado orain, egia esan, Joseina, askoz ere guapago horrela. Hau jakin manu nenitzan etorriko. Hau jakin izan manu nenitzan etorriko. Ai, noizko irudea diago. Hoiek dia, gure lehen da biziko irratia izan zena. Bai. Orduan egon ginen handia kalean, begira hemendik ikusten den eraikuntza zoragarri batean. Bi solairutan egoten zen orduan, Euskadi Irratia 7. eta guk estudio hori genuen 3. solairuan. Eta begira, ari ginen lanean viniloekin, hasi ginalako vinilo beltz handiekin, singela jartzen genitun. Zubia hautsatak entzen. Claro, kendu bat zaio. Arnaitzu, gaztia, olako urekitazuk ez duzinoiz ikusi. Ez dut ezagutu. Eta Fabian ez dara, zuk ez dara, seguro. Saltzen dia inoiz baino gehiago. Bai, lagun bat daukat vinilo pila batekin etxean, baina... Bai, ez hori modan dago, ez elegan batek hemen zuten, galdetu zen haber, nun erosten altzun, karo, viniloak eta badira, baina eta nun entzun. Eta ba omen daude, ja, zage hainbat lekutan, eta gaina da, denet, osea, viniloak, CD-ak sartzeko, irratia entzuteko, eta kalitatea hobeagoa da, bueno, hor ja, bakoitzak vinilo, eta hobeto entzuten dara, hori alda. A ber, viniloa da soinu analogikoa da, ez da soinu digitala. Digitalak dira batak eta zeruak, orduan gero hori analogizatzen da eta guzti hori. Baina bestea da benetako betiko soinua, hori da. Puro, ondo. Gauza politia, benetan. Bueno, eta orduan, gazteatik, oen Radio Euskadin zaude, Kantu Kontari. Kantu Kontari saio egiten, arratsaldetan. Euskadi Irratian, bai. 3 lauretara, eta musika saio bat egiten ari naiz, hori azken batean ni beti nahi izan dudana. Hori da nire mundua, ni horregaitik irintzin izan irratira, eta irratiz kanpo egin duan lan ere beti arlo horretan egin dut. Beraz, betiko nire saltzan. Bera, beste irudi batzuk ikusi ditugu, lasai, berri guadia, lasai. Ez ikarato, Joseina. Iruditzen zetu nire txarragoak izango dira. Bakizu telebista zer bera, metxe, hortzen zaude. Hoi zer da? DJ lanetan edo telebistan, hoi zer da? Ez dakiz izango da. Aurkezle modun edo? Aurkezle modun izango da. Aurkezle lanak egiten. Zeo, telebistan ere lan induzu bastante. Arrazoi daukazu, hilarekin baino hilegabe asko zobetona. Asko zero, bai. Igual ez dutago dela korrela ikusten, baina. Beti esan zuten, ez dakit jainkoak egin zitula buru perfecto batzuk eta gainontzekoak ginez estali zituela, ez da? Bueno, baina kasuan orduan... Esaldi oso ona. Mira, horre. Ze, claro, ja, batxuzu telebistan ere saio mordozka, A ber, ni mundu honetan dara mazki gutxi gora bera, 32 urte, Julian. 32? 32 Komunikabideetan, irratia, prentsan ere bai zozerrez? Bai, prentsan ere egin ditu gauzak, 21 urterekin izan nuen lehen da biziko aukera, bueno, aurretik ja kasetaritza egiten ari nintzenean eta Bilbon bizi nintzenean hango Txomin Barullon eta Gramola irratian, irrati libretan aritu nintzen, baina gero izan nuen, gaztearen sorreratik, ja, 89, 90 aritzeko aukera, eta gero horren ondoi, beste 1000 gauza egin ditut, telebista egituko aukera izan dut, prentsan ere zerbait egin dut. Guk elkarrekin egin konkiziko debateak, eta gero kantuan ere. Bueno, eta zer ez gu biok, ja, bueno, ere bai, izan duzen dire, zuzen dire irratien ere bai. Bai, honekin, virginitatea galdunon, gizon honekin. Bai, bueno, irratian aritzeko aukera mantzialako. A ver. Egia da, virginitatean erekin galduzula, baina gero hortik aurrera bide asko egin du mutilak. Baina, telebista, irratian ez dut gehiago egin eta oso politia da irratia. Bai, dudari gabe. Oso, badu zerbaitola engantzatzen duna. Bai, gainera, ez dakit, irratia era ezberdinetan egin liteke, baina ez dakit, guk egiten dugun irrati hori da, ni beti esaten duan bezala gauza, bada, telebista egitea da, ez dakit kotxean joatea bezala, eta hor, velozidadea eta sentitu dezakezu. Baina irratian motorrean zoaz, eta hor, aizea sentitzen duzu, eta ez dakit, biurguneak eta ere beste tensio eta intensidade batekin hartzen di, ezta? Bueno, olako sensazio, ezta? Momentuko gauza hori, ezta? Hori dauke irratiak.